Barabai Ipotxa. Errotari batek egun osoa alabaz hitz egiten ematen zuen. Eta arrazoiaz, gaztea, jatorra eta trebea baitzen. Behin, errotariari, erregearen aurrean zegoela, gehiegi berotu zitzaion ahoa. Nire alaba gai da lastoa ere iruteko, eta urrezko ari bihurtzeko. Egia ote zen ikusteko, neskari deitzeko agindu zuen erregeak. Begira, lastoz beteriko gela batera eraman eta esan zion erregeak neskari. Egun sentirako, lasto hau dena irun, eta urrezko ari bihurtu behar duzu. Bestela, zureak egin du. Bakarri geratzean, triste eta negar batean, esan zuen bere artean neskak. Zergatik esan ote du gezurra aitak? Eta bapatean, ipotx bat hurbildu, eta esan zion neskari. Badakit, zer kezkatzen zaituen. Zer emako didazu laguntzen badizut? Neskak lepoko polit bat eman zion. Ipotxa, lastoa iruten eta urrezko ari bihurtzen hasi zen. Biharamun goizean, lana ikusi eta txundituta geratu zen erregea. Neska, beste gela batera eraman, eta hango lastoa ere urre bihurtzeko agindu zion. Bestela, hil egingo zuelako. Eta alde egin zuen. Laster, Ipotxa agertu zen berriro bezperako eskaintzarekin. Neskak eraztuna eman eta Ipotxak lana egin zion. Harrigarria, esan zuen erregeak, hainbeste urreari ikusita. Lastoz beteriko hirugarren gelara eraman zuen neska orduan. Eta oraingoan esan zion. Eren egun eta atzo bezala egiten baduzu, neure emazte izango zara. Bestela, badakizu. Handi pixka batera, Ipotxa lanerako prest agertu zen. Baina, esan zion neskak. Sentitzen dut, baina ez daukate zer baliotsurik emateko. Orain agian ez, baina erregina bihurtzean, leheneko aurre emako didazu. Konforme, erantzun zion neskak. Erregeak ez zuelakoan bere hitza beteko. Baina era bat oker zegoen. Lastoa urrezkoari distiratsu bihurtuta ikustean, erregeak hitza bete zuen. Ezkontza paregabea izan zen, eta herri osoak alaikiro ospatu zuen. Handik urte betera, erreginak lehenengo aurra izan zuen. Eta berehala agertu zen Ipotxa, beretzat eskatzeko. Ez, mesedez, ez eraman nire haurtxoa. Tratua tratu da, esan zion Ipotxak. Mesedez, utzidazu hau, errukiz, esan zion erreginak. Ipotxak ez zuen nahi, baina erregina erabat lur jota ikusirik, esan zion. 3 egun dituzu nire izena asmatzeko. Eta asmatzen ez baduzu, sementxoak kendu egingo dizut. Konforme, erreginak, negar zotinka eta oso kezkaturik. Lehen gauean pentsa eta pentsa eta pentsa, erreginak izen bitxiak esan zizkion Ipotxari. Sempronio duzu izena? Ez!
Ipotxak barrezka. Katilio? Ez da ere! Saltoka eta pozik. Mistragon? Baizera! Bigarren gauean, Ipotxa itzultzean, are izen arraroagoak esan zizkion erreginak. Baina Ipotxak beti ezezkoa. Ez duzu inoiz asmatuko! Esan zion handik alde egitea. Erreginak atxekabetuta, zerbitzari bat bidali zuen herrira. Entzuten zituen izen arraro guztiak biltzera. Zerbitzaria iluntzean itzuli zen esanez. Ez dut zer arrarorik entzun. Baina, basotik igarotzean ipotx bat ikusi dut, saltoka eta abesten. Eta zer zioen? Erreginak estu eta larri. Zera entzun diot. Gaur triste dago erregina, bete beharko du bere zina. Eta aiai bere semetxoa barabai Ipotxari eman. Bai ederki, esan zuen erreginak. Badakit bere izena, Barabai. Ipotxa zintzo agertu zen itzordura. Denborarik ez galtzeko, emaidazu zure semetxoa. Esan zion pozik erreginari. Itxaron. Gaur ere nire aukera dut eta. Zindulfo duzu izena? Ez! Esan zuen barrez eta txaloka. Anakleto? Ez da urrik ere! Orduan, zuzara Barabai! Izena entzutean, Ipotxak salto egin eta lasterka alde egin zuen. Atzetik, hauts lorratxa utzita. Aurrerantzean erregina lasai eta zoriontsu bizi izan zen. Senar, semetxo eta aitarekin. Errotari aho bero, baina bihotz berarekin. Eta, betiko desagertu zen, gure Barabai!